Ni Malentxo naiz, Malentxo Arrospide, Lizartzan jaioa eta bizi naizena eta gustora gainean. Lizartza bere txikitasunean esango nuke oso herri konpletoa dela. Hemen daukagu denetiken. Oinarrizko zerbitzuak badauzkagula. Ikusten duzuen bezala hemen eskola daukagu baita ere, daukagu ostatu bat, eliza eharra hor aurren, elkartea, farmazia, denda, garraioaren nahiko ondo dabil. Herri handi batetik natorrenean, horko zarata eta jende pileetatik ateratzen naizenean, honea iristeak esan nahi du nolabait nire etxean sartuko baniz bezala, ez? Lasai sentitzen zehala. Txarrena, zenbaitentzat egongo die gauz asko txarrak. Nik onak gehiago pixatzen didatelako, txarrak ez ditut hainbeste ikusten. Agian izan ditike, paseatzea mendi zinguratuta gaudelako, paseatzea ateratzen naizenen, aldapan beti horasi beharra. Hoi gero eta gehiago nabaritzen dut. Adinakin hoi nabaria dela.